gurea Euskal Herriaren ABDak en egin duen bueno, koordinazio taldeko laukidean, ben bosgarrena falta da David Ala eta gea ba Mikel Álvarez, Oscar Bisein, Beñat Iturrioz eta ni Jon Artola. Eta bueno, koordinazio taldeko geaz Euskal Herriaren ABDak da luzemetrai bat, bi ordu irauten dituna, baina 26 laburmetraiez osatuta dauka. Eta guk gea pixkat ba ideia hasierako ideia eukik egiten duen Erna Muina bezala, jendeari proposatu genionak eta pixkat muntaila lana eta egin duguna. Testuan jartzeko egina genuzkan hasiera batean 2011an Ataun of the Dead eta gero 2014an Ocean's Eleven, bueno, guk katiotsak logia bezala eta nahi genuen egin ba hirugarren zatia nahi genuen grabatuz izango zala lana parte eta bueno, ba horri pixka promozionatzeko edo nahi genuen pues lagun batzuei esan ba egiteko laburmetrai batzuk izango zianak ba euskal elementuekin eta euskal pertsona historikoak eta beldurrezko generoan egindako labur metrai batzuk. Orduan pesatu genuen ba laupabos lagun izango diogu egiteko filme bat, film labur bat eta horrela izango da ba pixkat promozionatzeko Napardez hirugarren pelikula hau. Baina azkenean ba elkartu ginean Ugostok eta zerbeza asko zeuden tartean eta ba laupabos esan beharrian ba beste ez dakizten bat okurtu zitzaizkigun, referentziazko film bat dago The Abyss of Death diala eriotzaren ABC-ak izeneko pelikula bat, eta hor bat zuten 26 film beldurrezkoa. Eta, bueno, pixka tortan oinarritu ginean, ba, etzazten duen, bueno, egin behar dugu horrelako zerbait, baina mundu osoko zinemagileak bildu beharrean, pues, Euskal Herriko zazpi provintzietako zinemagileak bilduko ditugu, zinemagileak edo moikanoak, eta ingo ditugu, ba, 26 film agur. Eta bakoitzari egokituko diogu izki bat, euskal alfabetokoa, eta bakoitzak zuzen dutu du, ba, da labur metrai bat. Euskal Herriaren ABDak ez da amateurismoaren apologia bat, baina hori ere bada. Osea, hemen daude gauza nahi genuen izatea parekidea gizon emakume aldetik, zazpi herrialdeteko jende baita berdintasuna, eta nahi genuen baita ere profesional amateur gauza. Orduan, danetik handau, hasi berriak baita ere, eta... Batez ere helburua da, jendea bultzatzea... Gauza egitea. Baina hori da. Orduan, jende, mota desberdinetako jendea dago. Horregatik ezin desan amateurismoaren apologia badanek, baina hori ere bai. Osa, guazen gauza komplexuri gaita, medie gutxekin, ba, punk talde bat sortea zela, ba, guazen kortuatikia, guazakikia, eta pixka jarrera hori bultzatzea ere bai, helburuetako bat. Arazoa bai izan zala hasiera batean, ba, nahi genuen izatea, zazpi provintzietako jendeak parte hartzea, eta izatea ba, maila berdintxua, maila horrekatuan, ba, Gipuzkoarrak lau baldin badia, beste provintzietatik ere lau. Eta, klaro, Gipuzkoan gu Gipuzkoarrak izanik erresa genuen lortzea jendea, baina nizatak izu beruan, izate genuen, bua, hau da, oza, Elejano Oeste, baina Elejano Oeste. Eta besatzen genuen jaitasuna goiko genitula, azkenean lortu ditugu, baina adibidez Araban ere, bueno, jendea interesatu hartzeo, baina bueno, jendeak azkenean gauza asko ditu egiteko esan, eta hau da pixkat hobi moduan, hau ez da guin gure asmoa etzan irabazi asmorik gabeko proiektua da, pixkat ondo pasatzeko eta jendea animatzeko laburrak egiten animatzea. Erroioa, eman deula oso modu sekretan, ez? Gonbidapena 26 horiei bidaltzen genien bari pergamino moduko batean rollo logia baten simbologia kalabera simbologia kalabera eta ezta gizeta sentzan dokumentu hau sekretua oso sekretua eta hor jartzen zion baldintzak eta zeintzuk zien eta bukaran zituzten pilula gorri eta pilula urdina aukeratzeko proiektuaren jarraitu nahi zuten edo ez eta hori gainera korre ordinari ez bidaltzen genien gero etxera berain helbidea eskatu genien eman itzi guten jendea zun bauta dau eta hori bidaltzen genien sobre batean beragin izkia zeintzan lakratuta ez. Osa hor sekretismo moduko bat egon da prozesuan, eta prozesuare politia izan da, eta ero bideoak bidaltzen genizkien darteko checkpointetan, eta politia da, nahi guztan zein pentsatzea, bakoitzak orain bere karta hori, zati esan baraja bateko karta moduko bat zan bere izkia, ba, 26 pertsonak bere etxean izki hori dut. Euskal Herrian banatuta daude, 26 kartoia. Kasualitatez baita ere suertatu zitzaigun aukera Donostiko beldurrezko jaialdin aurkezteko eta bueno, aprobetxatu gendu momentu, ba, estrenoan egiteko bihartzen ez baliatzeko hori da eta geroztik bai garbi geneukela honek eguki bartzula bizitzat hiru lau hilabetetakoa hiru lau hilabete horietan aldan toki guztietan banatu edo bueno, aurkeztu pelikula eta gero ja mai eratu ez 26 labur metrai dira eta gero igual jendeak nahi du bere labur metrai aparte sariketetara aurkeztu eta guztiro eta askatasun hori emateko orduan ez kendu nahi ez dare urtebete eduki lotuta edo ez baizik eta ba, hiru hilabeteko bizitza bloke bezala film luze bezala zabaltzeko eta ondoren labur bakoitzak bere bizitza aukiko du.